Asuntu da, zuek taberni eukizenuela, Bai, eta, gerra ostien janari premini egoten zan, jateko preminie, eta zure amak Bilbora bihurtzen zinuzen, ezta? Zer zan hori konta izu pizkat? ni joten etxen Bilbora, orduen kontrabandon dezagoen, da zinken etorri edo zelan gauzak erosi. Bilboko merkaturo joten etxe, Tabernarako jeneru erosten. bai. Ze, nahi bieuken karnizerezie, eta karnizeruek mototzen zan, alabezan Luis Arrendak mototzen zan gauza guztiek. Baina, errezionamentu ez duzkuen emon guri. Ze, dendi ebau gaunkenean, tabernen onduen denda moroko bat, beste batzu moduen. Baina, guri ez dutzien emon itxuri dendi eukiteko errezionamentu emotiko Permisorik. Errezionamentua hartu itin genuen. Neu errezionamentu hartzen joanaz. Gero pregunteko zut horren konture. Baina, zu Bilbora jote zeinen amakan jute, por ejemplo, okeli erosten, bilotxa erosten, berten edo beste... Da mine erosten genio asko. Ze mine orduen, baino egiten saltxala, batxal bat, eta mi bat bakarrik. Eta orduen taberran ondo etortzen zakona mai, mine frigidute eukine, zauen friorenik eukite zer. Despentsa noten zan, zeroi minoi, zatitute eta frigidute, da saltzia aparte. Da gero, ferez egunien, ero entierro egun ematen, ero entierro bezkeiak itxela izan ziren da. Bai. Geti gozia zetorten zan da. Bai. Hori akordetan naz, Bai. Eta gero, Bilbora ite zen juzen viaje, 7 bat urte eukiz zen juzen orduen, ezta? Bai. Gutxu gara bera aurreko baten zeusten. 7 sortzi urteaz, merkatore juten etxe Riberara.